Kaixo, Elgetara etorri gara gaur 1105 biztanleko herrira hain zuzen ere. Datorren maiatzaren 22ko udal hauteskundeetan 879 herritarrek izango dute botoa emateko aukera eta datorren agintaldiko 9 zinegotziak aukeratu beharko dituzte. Aukera desberdinak ezagutuko ditugu jarraian. Oinezkuek lehentasuna eduko daben herri irisgarri bat gura dugu eta zentzu horretan hainbat proiektu bultzatzeko asmoa dakau. Batetik pentsatzen dugu garrantzitsua litzakela Lasao kalia saihesbideekin lotuko leuken paso bat zabaltzea. Bestetik nahi du jarraitzu herriko kalietan oinezkuek lehentasuna edukitzen. Patronatu inguruan herriko eskolia dakan behar garrantzitsu bati erantzuteko asmoakin frontoizarra rehabilitatzeko asmoa dakau eta inguru horretan aparkaleku bat eta egokitzu. Eta bestetik, pentsatzen dugu hurrengo legislaturan diputazioekin elkarlanean saihesbidean proiektua heldu egin bio dotzauela, horrek lagunduko dozkulako plaza urria oinezkuendako gune izaten. Horretaz aparte, gura dugu zerbitzuei berai bultzada bat emotia, euskeraz zerbitzu hori emon, eta benetan herritarren beharrei erantzuteko eta denboraz erantzuteko. Egia esan, onjala urte asko Elgetako udaletxean sortu zen elkarte bat, soziade bat, izena Elgeta Hoeta bat, eta berari buruz eta bertan gerente bazala bultzen ginuan guk poligono industriala eta ia 800-900 lanpostu egon dira onjal denbora asko ez arte. Oin berriz gertatzen da, erdira bajatu da, eta ondazkeneko 4 urtetan soziede hau egon da geldik. Gu oskare horrekin de acuerdo eta guk nahi dugu urgentemente hori berriztea industria ekatzeko Elgetara eta lanpostua sortzeko. Pisuak une hontan soberan daudela uste dut, pisu libreak. Egin da mordua daude saldu barik eta hasiakoa bukatu barik ere bai. Orduan pisu gehiago egiteko ni pentsatzen uste dut hasi beharko litzatekela egiten tasada sobre protección oficial horietakoak. Eta beste aldetik bultzatu alokatzea. Etxebide bitartez edo gazteen dauzkan arazoak guain kreditoak eskatzeko eta pisu bat eosteko gauzak oso zaila daude. Eta orduan bultzatu beharko litzateke alokatzea. Gero hori pisuan arloan, etxe bizitzan arloan. Gero herrian, orokorki, guri gustatu dugu litzaideke, baina ez dakit nola ongo dian herri hontako kontuak. Hemen herri barruan dauden industria hauek, albaldin bada zehara ateatzea. Poligonora. Eta herria bizitzeko, kalidade bida gehiago edukitzeko prestatzea. Eta baitea beste gauza bat, ni gaztian itzanean, Elgetara asko etortzen nintzen, nire alabakin bi alaba dauzkat, eta akorretzen naiz. Elgetatik Asensiora zegoela zirkuito kolokado bezalako bat. Ez dakit nola hongo da hori, baina igual komen izan behiratzia, bidegorri bat eikia Elgetatik Asensiora. Gure asmoa da aurreko legislatura moduan gure herriko gune naturala bihardan moduan mantentzia. Bai Asentzio, Eguarbitza eta Intxorta. Asentzioan pentsatzen du bertako plangintza bat egin bidala, zein leiken da zerrez arautzeko, eta Intxorta eta Eguarbitzan pentsatzen du ibilgailuak bihardan moduan ibiltzeko neurriak hartu diala. Horretaz aparte, pentsatzen dugu iraunkortasuna bultzatzen jarraitu bidala udaletxetik, eskola agenda 21 bultzatuta, herriko umientzako,
eraikin publikuetan energia aurrezteko neurriak hartuta, eta aztertu biako ginuke energia berriztagarriak ipintzia baitxa eraikin publikuetan. Horretaz aparte, pentsatzen dugu hurrengo legislaturan jarraitzu behar duela, zabor gutxi hau sortzeko eta reziklajia bultzatzeko neurriak hartzen. Esan behar da, elgetan kaskua, bertan nekua daukaz jardinak eta baita berde honiape asko ez da. Horrek neko ondo zainuta daude. Gero amendik kanpora dago beste toki bat, zintzio, nekua polita dagona. Eta gero baita amendik kanpora, nik usten dut pixka zerbait egin behar dana da, eguarbitzan inguruan, pixkaten konpondu eta martxan jarri. Ostian uste elgeta ondo dagoela. Guretzako prioritarioa da, aguas fekales deitzen dan hori, elgetatik bergarara gestea. Horre egiten dian obrak, zanjak eta horiek aprobetsatu albaldin bada, gaza ekartzeko herrira. Ezke gaza egin, guk daukagu resolegin, eta ez dago ze ikusi resolegin ordaintzen dana, gazti da o gaz natural ordaintzen danakin. Orduan, hori gure ustez aprobetsatu egin behar litzateke. Beste aldetik, dauden akordioak, medioambientia egin da, mendietan horiek respetatu. Esan nahi dut, mendi gailurretan da pinurik eta holarik ez dago sartzei, baina nola terreno partikularra dien, udaletxeak hor ez dago ze handiek egin, baina daude lege batzuk aprobatuta eta horiek gure ustez kunplio egin behar litezke. Kalidadezko kulturan aldeko apostua da guria, pentsatzen dugu herriko elkartien onduan egon biagazela, eta udaletxian papela izan bidala, arek betetzen ez dabena erantzutia. Jubilauendako dantzak, herrixia dantzan, eta umientzako hainbat ekintza bultzatu duz legislaturan, eta horri eustia da asmua. Kulturetxian epako klasiak emoten ditugu, musika eskola kokatu dugu, eta pentsatzen dugu, kulturetxian erabileria bultzatu egin bidala hurrengo legislaturan bebai. Aisialdiei dagokionean, pentsatzen dugu, kirol gunean, kanpoko gune horretan, kolunpisuak aldatu beharra dagola, eta kirola eta aisialdia uztartuko dituan bainbat elementu edo ipini. Eskaitan ipini izan, baina ipini leike beste halako kontun bat, kolunpixo barrixak, pinponeko maixa ipintzeko asmoa badakau, eta kanpoko kantxia barrizteko bai. Eta gero gazti dagokizunean, pentsatzen dugu herriko gaztiak etorkizunean bizitzeko neurriak hartu behar diala, etxe bizitza bultzatuaz, eta gaztiak izan behar diala herrixan etorkizunerako importantia dialako konturatu behar dianak, baselako importantia da neuren parte hartzea. Elgetan ikusten dut kultura nekua ondo dagola, egiten dira kulturako ekintzak batez ere, Espalue Kafe Antzokien bitartez, gero beste batzuk gaztetxian partez ere bai, da udaletxian egiten dira berak udalak egin da, ezta? Eta orduan ni falta ematen diot bizkat ikusten dut kulturako ekintzak bizkat plazaratu egin behar dirala, bai kalietan eta bai plazan. Hori da nik usten dut gure eskintza. Kultura arloan, kultura espektakuloak oso ondo funtzionatzen du. Antzokiak, arrakasta handia dauka, jende kanpoko asko etortzen da, eta hori herriantzako ona da. Baina, kultura askoza zabalagoa da, eta igual kultura kaletarare pizkatatea behar litzateke gaztentzako eta abar. Ez kultura espektakulo bakarri. Gero, herrian dauden zergatan, badago ludoteka oso ondo funtzionatzen duena. Orduan hor, ez dago zeik kulturik. Gero, gaztetxeak hor pizkat arazo bat ikusten dugu. Gaztetxeak ez dakit zergatik, ni pentsatzen dut oso ondo eramaten dutela handauden gazteak. Baina, oain, modia, ez dakit zer dan, 12 urtetik, hortik angora datozen mutikoak, beren garajiek eta bere gauzak hartzen ditu. Orduan hori pizkat ikusi beharko da ze gertatzen den, igual izango da, udaletxetik dirigitzen delako, bereak eraman nahi dutelako, hori zehatu behar litzateke pizkat ikusi eta behiratu haber hobeto funtzionatzei dagoen. Eta azkeneko, auzoko jaiak. Auzoko jaiak, uste dut, hori bultzatu egin behar diala, aldan mailan. Adibidez, hemen herriko jaia bakarrik egiten ditugu, baina hemen dauzkagu
auzo mordo bat, azurz eta garai batian erromeriak eta itzen ziren, da holako gauza politia dira, eta gaina giro oso euskalduna da, eta gauza hiedanak uste dut nik bultzain behartzia dela. Gura dugu Elgetak jarraitzia herri euskalduna izaten. Eta horretarako aurreko legislaturan erabaki ginuen Ueman sartzea, udal euskaldunen mankomunitatean, eta horrek aukera mondozko hainbat zerbitzu jasotzeko. Bai, barrura begira, udaletxeko langileen artean euskeraz berbain deixen eta euskeraz lan indaigun, eta baitxa kanpora begira bai, adibidez, herriko komertzuei kartelak eta euskeraz ipintzeko aukera emonaz. Horretaz aparte, pentsatzen du neurriak hartu bida diala euskeraz galtzeko, eta zentzu horretan euskerazko klasiak bultzatzeko asmoa dakau, eta horrekin batera bai, berbalagun moduko ekimena bai. Gura dugu eta gure apustua da lehen esandako moduan Elgetak herri euskalduna izaten jarraitzea. Elgeta usten dut herri euskalduna dela, ezta? Eguneko nik zai 90an. Baina gertatzen dena da gero ez da egiten askotan kalian dakigunok ere, igual beti joaten gera erderaz, ezta? Orduan gure ustez hemenekin behar da holango lan bat danon artean, giro bat sortzeko eta alegin egiteko gutxieniz euskeraz dakigunok erabiltzeko euskeria kalian. Euskerari zer esango du, gure hizkuntza da, eta hori defendatu beharra dago indar guztiekin. Hau herri txiki bat izan da, euskalduna izan da, hemen ikusten ditugu arazoak, eta segurazki gure errua izango da. Dano dakiko euskeraz, da gehienetan erderaz gabiltza. Eta orduan, gazte jendia berdina gertatzen da. Ikastolan euskeraz ikasten dute eta gero kalian erdeaz. Orduan hori, segurazki nagusian arazoa izango da. Orduan, gauza horiek alda neurrian, aldatu egin behar dira. Da euskera bultzatu, atope. Euskera da guretzako dana. Udalak egon behar dago egoera txarrian darenen onduan. Eta zentzu horretan pentsatzen dugu Antzuola eta Gatzagakin batera bultzatu dugu mankomunitateak bide berrik aukera emoten dozkula zerbitzu hobeto emoteko. Pentsatzen dugu ongizatian, zerbitzu sozialetan indarrak batzea importante dela. Horrek aukera emoten dozkulako zerbitzu hobe bat emoteko eta benetan egoera txarrenean darenei bihardan moduan eta bihardan denboran erantzuteko. Horretaz aparte, osasun arloei dagokionean badago bihar handi bat Elgetan, pediatria zerbitzua handitzeko eta jarraitzuko osasun saiakin hori pausuei emon deixen alegintzen. Nik uste dut aldetik Elgetan ikua ondo dagoela jarrita. Hemen egin zen zentro de dia bat Gipuzkoako lehenengua izan zen. Gero beste aldetik nagusientzako hemen dago elkarte bat, sozialak Oskarbin dauka berak tokia, eta hor dago udaletxeekin hitzarmen bat. Eta hori ondo funtzionatzen du. Gero baita ere etxezetxeko zerbitzua ematen da udaletxetik, eta udaletxean bertan badaude gero asistente soziala eta abar, gentiak beharraz dauzkenei atenditzeko, ezta? Hor alde nik uste Elgetak ondo dagoela, bakarrik hori egin behar da, segi, hortan. Hemen arazo bat daukagu, umiantzako pediatrakin. Oso gutxiten etortzen da, eta herri hontarako lan hain beharko dugu, pediatra etorri gehiago Elgetara. Elgetan, zorionez, ume bastante dauzkagu, eta hori komenitzaigu zaintzia. Gero, zentro de dia eta hori, zentro de dia, uste dut hori ikusin beharko dela. Ordu gehiagotan aber lan hain, aber zenba jende dagoen juteko moduan, uste dut hain gehienak etortzen diena kanpokoa direla, eta orduan hori pizkat bultzatu egin beharko dugu. Da azkenez, daukagu laguntza sozialana. Laguntza sozialana, hau da, tema bat, bastante, erdi esaten den bezala, espinoso. Zer gertatzen da. Hemen 300 pertsona, ez dakit, ziur zema dauden laguntza soziala hartzen dutenak. Dago izaten dugu, lagundu egin behar dara. Baina hortik akanbio, prestazio batzuk egon behar diela. Jende asko nagusia da, orduan ari ez diozu esango herriko gauzatan da laguntzea. Baina
gazteak eta edaderdikoak pentsatzen dugu, bueno, ezer egin barik kobratzen baldin badute, azkenean zea izea horre egiten bada. Alper mordo bat zehatzen. Da orduan, bai. Urrengo legislaturarako erronka bada, zaharkitzen doian kirolguniai, kirolde gisai, aurpegi barri bat edo itxura barri bat emotia. Pentsatzen dugu, hausnarketa bat eginda dagolako, herritarren parte hartze foruan, hori oin proiektu idatzi batera eroan bidala, eta diputazioakin eta Eusko Jaurlaritzakin pausuak emon hori bideragarria izateko. Aldatu biharra dago, barriztu biharra dago kirolde gisa, eta pentsatzen du gainera kanpoko aldiai pixu emon bidautzauela, kanpoko aldian kirolakin batera izi aldia bultzatuaz. Horretaz aparte, herrixan diharduen elkarte edo adibidez herrixan bultzatzen dian ekimenekin ados gare eta euren onduan egotia gura dugu. Adibidez, beteranuen txapelketa antolatzen diharduenekin, frontenis txapelketa antolatzen diharduenekin, udalak pentsatzen dugu lagundu egin bida dotzela eta ez dela izan bihar oztopo euren ekintzak eta ekimenak aurrera eroateko. Hemen nik olko kritika pixkat zorrotza egin behar dut, txikelketan instalazioak daude nahikoa abandonatuta. Eta bakarrik izaten detelako, txikelketako kirol instalazioetara joaten dira, baita ere eskolako umeak eta etorria nereana esaten askotan hain gezki daude ez da egon kalefaziorik, urberorik ez, gero bastante abandonatuta daude, lehen esan duten bezala, horretik egin behar da horako proposamen sakon bat ikusi izan dauden eta martxan jarri, pentsako itxeniz, algetako instalazioak erabiltzeko ganoraz elgetako jentiekin, izta. Kirola, herri honetan pentsatzen dut oso ondo funtzionatzen duela. Oso ondo. Jendea oso kirolaria da, pelotan afizio handia dago, txapelketak antolatzen dira, jendea parte asko hartzen du, herri mailan esan nahi dut, eta gero daukagu Lauterdiko txapelketa bat, afizio mailan Euskadi guztiko garrantzitsuena dena. Orduan, gauza guzti horiek bultzatu egin behar dira. Eta nik uste dut, gazte jendeari eskatu behar zaiola laguntza. Ikusten gara, adibidez pelotan, Juan Luis Uberak, 60 urteko inpetozka, eta nik ere bai, aurre biltzen garala, erakusten umiari, eta gero antolatzeko orduan ere, epaile, dirubila, beti berdina gera. Txirrindularitzan ikusten da, beste jendea badaula eta beti berdina dira, 60 urtetik hortik gorakoak. Orduan, gazteak animatu behar dira, ze hau eta gauza hauetan sartzen. Eta gero, udaletxetik, jakin, nola dijoazen torneo edo organizatzen diren gauza guzti horiek. Ez bat abestia egin, topo egiteko ez da, jakin, da bultzatu udaletxetik ere, oain teknologia asko daude, pagina web eta azkenian da, jendea etortzea herrira, Lauterdiko pelota kanpenatuak, jende mordutza kristuenak. Benetan, asko posten nahi herritxar bakoitzak, aukera duko dabalako berak gura daban alderdixai edo taldiai babesa emoteko. Guk Aralarri Independentiak taldetik eskaintzen duguna da lana, 4 urtean egindako lana, eta 4 urte emonsan aldaketiei jarraipena. Pentsatzen dugu talde sendua dakauela, erakutsi dugula gestinorako kapasa gazela, eta gainera gura izan dugu eta holan jarraitzuko etorkizunean herriko beste alderdi eta beste taldiekin elkarlanian. Pentsatzen dugu Elgeta moduko herri baten, interes partidistak eta alde batera lagabia diala, eta danok egin bia dugula herrixan alde alkarrekin. Eta zentzu horretan, gehu eskuzabali gare, elkarlanerako, eta oin, herritxar bakoitzai, tokatzako bera gura dabanai babesa emotia. Elgetak laroi hamarkadan ukizun krisis oso gogorra. Eguneko eta 15 gutxiniz egon ziren langabezian, ezta. Orduan hori ikusita egin ginuan apostu fuerte bat eta poligono industriala jarri martxan.
Hori on momentuan dago geldi samar, eta gure asmoa da, berriz hori martxan jarri behar dela, lehen esan den bezala, ekartzeko Elgetara industria. Gure mezua zer da gehiena, nik usten dut, atzera berrizkuratu egin behar dela Elgetan ilusioa galdu egin dela nik usten dut, eta lana. Hori da guk gure eskaintza Elgetako herriari. Elgetan edozein lekutara juteko beti kotxia ibili behar duzu. Gasolinea da dakigu zer prezioetan da hori azkenian da diru morduak gastatzea. Orduan, inguruko herriagin, Eibarregin, Bergaragin, edo fundamental Eibar da Bergara izango litzateke, Donostia joan behar da, Bilbora joan behar baldin bada, Eibartik erten autobusa, Elgetatik erten, ez da alako alderik, eta hori gauza horiek negoziatu behar litzatezke jendeari kastuak entzeko eta ibiltzeko, ez dakit nola zan, hori, gauzak erresteko, ez da? Eta gero, gure politika izango litzateke diru asuntuan, ez dakit nola ongo dian kontua, baina ayuntamentua gaizki baldin badago, saneatzia. Saneatzia, hortarako zein behar da, etxeko handrian politika, ekonomia, esan nahi dut. Kasta gutxio sartzen dana baino. Eta gauza guztieko egiteko, eskatzen dizut, lagartzen baldin badute parte hartzen, egin behar duguna da, herriko botua bildu. Orduan eskatzen dizuet, botatzeko bildu. Uste dut, guk inori ez diotela engainagu, gu ez gea profesionalak. Gu etorri gea lanea. Da orduan, mesedez, emaiguzu botua guri. Eskerrik asko danari.